Google Site berriak aukera berri bat dauka. Klikatu partekatzean, eta hemen aldatzen duzu. Nortzuk edita dezakete, hau ez da berria, eta hau bai, argitaretzean, nortzuk ikus edo edita dezakete zure web orria. Pertsona jakin batzuk, klikatu gorde, eta hemen, gehitu, nortzuk ikus dezakete, adibidez, gurasoek edo ikasleek. Hemen klikatzean, aukeratzen dugu argitaratzean ikus dezaketela gurasoek eta ikasleek. Orain arte bakarrik bi aukera zeuden, erabat publikoa edo ikastetxekoentzat. Aukera hau berria da. Ados klikatu, eta argitaratzean bakarrik haiek ikusiko dute. Hemen klikatzen badugu, hemendik kudeatzen dugu nortzuk ikusiko duten. Hori bai, momentuz, site osoari ematen diozu baimena ikusteko pertsona jakin batzuek. Orrialdeka oraindik ezin da egin. Eskerrik asko, agur!